vale, venga. ¡No falta dinero! ¡Sobran ladrones! Por construir país. Esto es sin otra cosa. Eta patronalak, hau ikusita, nahiko kezkatuta, egongo dira, ziurazki. Egoera aldatuko duena, berriro esan behar dugu, eredu berri bat eraikitzea izango delako. Hemen, Euskal Herrian, gure bidea eginez, Madrileko erabakietatik aldenduz, botere ekonomikoaren aginduen aurrean planto eginez, justizia sozialean oinarritutako prozesu soberanista bat burutuz, horrek bai, ematen dio egoerari bueltak. Borrokatzen denean, gutxiago galtzen da. Borrokatzen ez denean, galdutakoa ez da berreskuratzen. Zoritxarrez, ezinezkoa izan da greba orokor bateratua egin. Komisionesek eta UGTek nahiago dute Rajoik sortutako adituen batzordean egon bankaren ordezkariekin batera.